Viajar tantos fines de semana, tener que ir tan lejos, ¿no es peligroso? 1980 uztailaren 1, Pola de Sanabria. 1987 martxoaren 14, Aranda de Duero. 16 musu, 16 lokutorio utzik, 16 malko, 16 lore. Euskal preso guztiekin politika hori aplikatzea erabaki zuen Espainiak 1989an. 1991an, Pilar eta Alfonso hil egin ziren Pola de Sanabrian Leonen. Ourensetik zetozen eta ez ziren inoiz etxera iritzi. Rosa eta Arantza ere ez ziren iritzi. Iñaki eta Asier, Antzoni, Jose Mari, Mari Carmen, Ruben, Iñaki, Argi, Sara, Leo, Carmele, Natividad. Guzti horiek ez ziren iritzi. Zaindu egingo zituztela, besarkatu egingo zituztela, ez zituztela abandonatuko. Astebururo, erabaki hori berori hartzen dute gizon eta emakume askok Euskal Herrian. Horregatik eskatzen dugu beste erabaki bat. Politikoa, justoa eta humanoa. Pertsona hauek ez dezaten maitasuna garestiegi ordaindu. Ze ez zaitezte engainatu kartzelak urruntzen dituzuenok. Zuen aurrean daukazuena maitasuna da. Denok iluminatzen gaituen maitasunezko zuziri bat.